Kaixo lagunak, ongi etorriak beste behin honeineko sukaldera. Hasten dugu gaur ikasturte berria eta hasi orduko esan behar dizuegu azken denboraldia izango dela hau. Baietz, pentsatu dugu gure sukaldariek deskantsu bat merezi dutela, atxeden alditxo bat, eta beraiek gabe ezin saio hau egitea. Baina, bueno, aio esan baino leno, kaixo esan behar deu, eta gaur hasiko gea lehenengo saioarekin. Gurekin Mirian dugu, Tolosatik, guki eko dendatik, zemuz? Ondo, deratak ere ondo, friskatuta, eta bueno. Goz, eta oso ondo. Pasan duen bezala, gauza asko daude guainik aniteko, eta itako bada gaur Mirianek erakutsi behar diguna, ezta? Hoi da. Zegin behar dugu. Gaur ekarri dugu postre bat, gaur hasiko gara postre batetikan. Oso horreixa da, eta gu behintzat dendan jarri izan du degunen, jendei gustatu izan du zaio, gaina ondo asentatzen den gauza bada, eta bazueke bai ezagutzeko pixka bat, eta bueno, jendeak jake pila batetan eskatu digun rezeta, hemen daukazue. Hoi da, telebista ikusi eta mendikan, papera, boligrafoa eta dena apuntatzea. Aber, osagaiak lehenengo. Dira, osagaiak dira oloa, sagartzukua, sagarrak, hazi batzuk eta kanela pixka bat. Ez balitzaiguke gustatuko, baina pixka botatzen diogu edo ez diogu zer botatzen. Hoi ikusiko dugu. Eta bueno, gaur erabili dugun oloa da, olo maluta txikiak. Gusten duzu, txikik, haundikin ebain leike. Gertatzen dana, gero sagartzukoakin igual utzi beharko genuke denbora gehiago, eta betire gero bitxeriketa egiteko gehiago kostatu daiteke. Eta orduan horrekin kontuz. Edozein sagar? Bai, edozein zagar. Gertatzen dana, gero kontutan eba jauki behar dugu gaxitasun hori, zekan batzutan igual guri gertatu zaigu gukin probatu dutela zagar gozo batekin, gero etxea joan, da beraiek igual beste bat sartuta, ez zait berdina ateratzen, beraiek etxen indako sagartzukoa erabili, eta karo, bizitasuna desberdina da. Orduan gauza horiek kontu neko iberdia. Oso ondo. Orduan, goxoa nahi badeu, golden estilokoa adibidez, edo hau zein zagarra? Hau ekarri deguna gaur da Royal Gala. Golden antzekoa da. Pixka bat azixogoa, baina ez dakit daukan puntxuare bai, oso eramangarria da, eta oso goxoa da. Eta berezko gozotasuna, ez da, azukreik ez da hemen. Ez errez, gukin erabiltzen dugun guztia, azukrerik gabe. Hango erreposteri guztia, azukrerik gabe. Azukrerik gabe eta veganoa. Oso ondo. Beratzen utzi ezo? Bai, utzi dut beratzen. Pare bat ordu gutxinez utzi beharko liake. Batzutan gertatzen zaigu, igual egitea guazenen, ez daukagula 2 ordu horiek. Bezperan utzita, perfecto. Bale, eta beti zukun, ura ez diozu gehitzen? Hombre, norbaite irutzen bali mazaio, gozogia gelditzen dela, egin dezake sartzen pixka bat ura. Baina gu printzipioz zumuakin egin dugu, zukuakin egin dugu. Bale, oso ondo. Orduan ja hau beratuta dago. Ikusten duzu diferentzia, ez? Hau lehorrean, eta hau ja, zukua pixka bat ateratzen da. Oso ondo. Eta bueno, batzutan ebai gertatzen da, depende ze markatako oloak erabiltzen ditugun, edo olo handia balima da, zukuak ez du gehiegi txupatzen du. Orduan igual pixka bat gehiago jun behartzaio botatzen. Baina, bueno, hori ikusiko dugu. Gelitzeko pixka bat hola, plos. Bai, hau da, arroza desberdina bezala, badatzu puntu bat behar dutela, beste. Hoi da, oloakin berdina gertatzen da. Oloakin berdina gertatzen da. Orduan pixka bat gehiago botatzen diogu, edo ebai jokatu dezakegu sagarrakin, sagarra botatzen diogu, eta sagarrak ebai hor pixka bat guztutasun hori eta... Bakarrik oloakin leike? Nik oloakin egiten dut. Badago etxe bat adibidez, saltzen diguna zereal desberdinekin, baina dena malutatan. Eta horrekin egin izan duet, eta bai goxua gelditzen da. Gero bai dago arrozana, badago gari beltzana, mijoarena ere bai, baina horiek testura pixka bat aldatu egiten da. Baina probatu daiteke. Honekin ninten dana da barritak. Bai, barrita bezala gelditzen da. Egin dezakegu tarta moduan, eta gero, nik gaurrek ekarri dut errex egiteko. Baina adibidez gero mendia juten malimagea, kirola egiten degula edo bestelakoak, botatzea daukagu azik edo bai fruitu lehorrak. Orduan pixka bat kondensatugoa gelditzen da, eta mendia da horrela juteko oso ondo. Baina horiek izaten dute karamelizatu puntu bat, ez? Beste era bat da egiteko. Bai, hoi da melaza. Badaude melaza batzuk, diala garagarranak, arrozanak, siropek eta hori, gertatzen dana horrek jakokzio bat behar du lehenago. Bai, garrapinatu bat eritzela egingo baginu bezala, horrela. Baina honek hori ez du behar. Baina hori, testurak. Honek uste ez dela esan aseran osaua hogia ditzen zaio. Nola? Osaua. Osaua. Bai.
Eta hor bersio asko daude. Nei bere garaian ikasi nun bersio hau, baina nik guendikan gehiago simplifikatu dut pixka bat, gustatu intzaitelako. Lan errezten, milan. Bai, eta gero bakitu zer gertatzen den. Aste zehala, nik gotzen nahi sukaldatzen hasi nintzen ez, gani berez sukaldari ez naiz, bai, ni hasi nintzen iguala 3 urte gukin sukaldatzen, eta beti nire apuntekin, nire rezetakin orden, denbora guztia behidatzen. Eta gero ja pixka bat soldura gehiago hartzen dezunen, utziten dituzu rezetak. Konfiantza hartzen dezu eta zure puntu emate jazu errezetai. Eta batzutan, astezea eta gauza falta zaizkizu edo ahaztu intzaizu. Batzutan rezeta horiek hobetu iten dituzu eta beste batzutan desastre. Eta bueno, nahi behin ahaztu zaizkiten hasi botatzea, fruitu lehorrak botatzea, eta holako tarta sencillito gelditu zen, eta nahi gustatu zitzaiten. Eta bueno, ateratzen dugunen, nola bai ikusten duzu, erantzun hori daukadazula, aurrea. Aituko zate, pentsatzen guitzin daitzin, da ez zeula zerzukalatu baindik. Asingo geha ikusten nola ez dago asko egiteko, zekan hau ja, beratuta daukagu. Guain egin behar duguna da, sagarrak zuritu eta raiadoreakin raiatuko ditugu. Eta bai botako diogu kanela pixka bat. Bida, botako diogu ja kanela, zaporek eta hartzen, lehen osan duguna, ez da zaigu kanela gustatzen, bai nila daukagu botatzea. Edo bestela ez. Eta batzutan gertatu izan du zaiten bezala, ahaztu intzaitela, azkeneko momentun goratik motatzen duzu, beste puntxu bat emateio, biztako ebai polita egiten du, eta goxu asondo. Dena den asko ziozu bota, Ez. Baina kanela... Zapore asko ematen du kanelak, orduan, bai. Goi askotan gertatzen da, espeziekin daula gehiegi botatzen maiozu berdin da, ze jaten dezun. Berduran bat, lekalen bat edo... Azken espezien zaporeatzea bakarrik ez. Orduan, pixka bat somatzea daukala, zetik nik uste hemen ez bali ditugu asko erabiltzen da, kanpoatea izan du genen, da gehiegi botatzen dela, eta da, eske... Puntua botatzen bai ez duela... Eta jendeak gaina, nahi irutze zait eskertzen dula. Kutsara bat igual... Urrezkoa nahizu? Bai, mesedez. Nastatzen dugu, pixka bat, gero nola sagarrakin ebai nastuko dugu, baina pixka bat beha ebai ja zaporea hartzen jondadin. Bale. Eta ingo duguna da, sagarrak zuritu. Bale. Bai. A ber. Bale, nik nire labanaki, bai, lasai. Ba, bere, igual laban hartzen. Platertxo bat hartuko izut, hemen nola, hause beha. Gaizuna. Bai? Azala botatzeko. Onditxegoa? Azala botatzeko bakarrikan da. Hola pixka txukutxo. Ba hori. Gaina guain sagar garaia dela. Hoxe baietz. Askotan nahi ditugu gauza desberdinak egin sagarrekin eta beti igual berdinagoaz, konpotak, sagar tartak, beste mota bat. Euskal Herrin behintzat postreak eta iteko asko erabiltzen den fruitua, ez? Fruta. Bai. Eta beste puntu bat. Bai, konpotatan eba izego goxoa gelditzen dan. Bai, eta gero negun gaina askertu diten den postre bada, ez? Bai. Horrepela, afaltzeko gogo asko ez daukazula, eta konpota bat sartzen dezu. Afaltzeko gogoa bai, baina igual lan nintzeko gogo asko zaukazula, sukalden. Edo batzutan goza ez, baina zerbait jango nuke, galleta bat jan beharren, konpota pixka bat jartzen bali madeu, gaina horrek lagundu egiten du gauen pixka bat ola. Eta fruta, hoi esan izun, berdin zaio makrobiotikan gauen da fruta jatea edo, hoi bai zaintzen da? Batzutan esaten dute, seguntze momentutan hona da, gero... Garaian garaikoa. Adibidez oain hemen fruta asko zeu gelditzen. Oain matxa pixka bat sartzen nahi dela, muskatela, eta sagarra. Orduan, guk hemen daukagun fruita kanpotikan ekarritakoa da. Eta hemen asko jaten da fruta, baina nik uste dut garaian garaikoa. Oain arte fruta pile bat euki dugu aukera fruta hori jateko, aprobetxatu behar dugu momentu hori. Berdin zaio, goiza izan, gaua, oia juna aurretik, hau bai moztu dugu? Bai, moztu ingo dugu. Bai, nik gomendatzen dut, eta makrobiotikan gehien bat gomendatzen da, fruta hotza da. Eta oain behar duguna da, ja udati gatoz, eta oain behar duguna da gure goputza pixka bat berotzen joan. Orduan, neguan, udazken den fruta asko jartzen bali madegu, deskonpensatzen duten geha. Zedekan gaur bertan, fresko iten. Bai. Pasagea... Eguzka ikusten dugu, baina... Ikusten dugu, baina ja dena pixka bat hotzez. Orduan pixka bat, kontuatu bergea ebai, pixka bat garaian
plaza juten balimazea, bertako baserritarrak daukaten produktuak hoiek jan berdia. Hoiek ematen dizkigu momentu honetan lurrak. Eta lurrak ematen digu momentun behar deuna, Claro. Horregatik ateatzen die guain eta ez ekainen edo, Hoi da, sukaldatu behar dian, barazkiak ematen dizkigu. Era beren, kokzio desberdinakin berotasuna sartuko diogu, eta gu berotasun hori gorputzea. Bai? Zekan guri etzaigu igual okurritzen melokotoi bat hartzea udaran eta laben sartzea, hombre, itea badago, baina gogoa ez. Orduan, momentu hortan lurrak zen ematen dizu, iaia gordini jan daitezkenak, zuzenen hartzen ditugu eta jan egiten ditugu, eta baina behar deguna da sukaldatu, ematen zaiguna. Sagarra bai, baina batotan sagarra bai indigestoa da. Baina inda da honen ez? Inda ez, hobeto. Nek, udar honetan, barau aldi bat egin dugu, bakarrikan fruta jate. Eta, ostras, ezin genuen... Oporretan egon da, ezta? Oporretan egon da ikusten lanen. Lanen tokatu zitzaiten, 7 egun zian, dani lauterdi egin itun zeika. Ezin zen. Udaran hotzan eukan, eta ezin hon. Eta barau aldia hasi baino lehenago, hasi nintzen, batarteka sagarra jango da ezakiz eta gustoa. Baina gero, hasi nintzanen sagarra bakarri jaten, iruditu zitzaiten dela, fruitu bat ematen dula tristura pila bat. Estomagon. Eta gero, hau egiten dugu, ikasten egia makrobitika, Jesus, jakin alkimia eskola eta makrobitika eskolakin. Eta hor, WhatsApp talde bat badaukagu eta pixka bat gure impresioak aldatzen ditugu, ez? Eta beste batek bai izatezun, sagarrak tristura ematen dula. Konpotan ez, baina hola zuzenen horta balimazare. Denaen, baraualdi hori udan itxeko, negun itxen bazu, zegatazu, laranja, sagarra, eta... Gertatzen dana, baraualdi hori nik usten dut, ja negun ezin dezula egin. Horriten izena da, hotza. Eta horriten eginena da, pixka bat, neguko eszeso hori, beroie kanpoa botatzen. Bai? Eta, bueno... Eta noiz komeni da ordu nolako ikitea? Baten bat atrebitzen da? Frutakin nik egingo nuke udaran. Udara, baina uztaien, lehenko udara ekainen hotza. Eta posible bali bada oporretan, baina, karo, bakizu, udaran, oporrak, ez, hor garagardo bat, baina bestela, zentratuta bali mazaude, nik usten dut, leku lasai batea joan, eta hola egon, izan behar duela gozada bat. Izan behar duela gozada bat. Zakit nima, atrebituko nintzen, aguantatuko nuken. Baina egia da, oain olako baraualdi asko iten diala, ez? Gorputza garbitzeko, ez dakite, gabonak amaitxu eta gero, edo uda eta gero, edo, ez? Baina nik horbeti gomendatuko nuke pixka bat giatua izatea. Zerkan askotan tontakerik egin daitezke, edo ez dakizun hundin Eta azkenen okerrago da gorputzantzako, gero emate jozun golpea. Bai, eta gero gaina, zen gainatzea zure buruai, ez? Zerkan askotan, bestei begira, baraualdi egiten aizea, eta gero atetikan, zabitza hor txorixoa jaten, ez dakizer. Orduan, pixka bat zentzuduna izan, eta azkenen zure buruako kaltea edo engainua zutzako dela. Ez da beste antzako, ez beste berrintzaio zeiten dezun, ez dezun iten. Garai baten egon zan, modan, siroperekin iteko... Lehenko komentatu... Nazkagarria zan. Nik usaindu nun siropea, eta zan bakarrik... Osoia izan behar du, ez? Kani siropea porbatuta, baina... Fortean ezako, ez dakit. Eta zan, ez dakitzen bat egunetan, bakarrik, erotuta zabe. Ni horren lagunez naiz. Ez dakize propietate izango ditun, ez dakit. Baina iruditzen zait horrekin nahiko, zure eguneroko martxa jarraitzeko bakarrik. Nik usten dut ez dula hoi oso egokia izan behar. Zekan, zerbait gehiago sartu behar dizu gorputzai. Bitu gukoain, ni baina barrapatu jazue, baraualdi da bukatzen. Udarako estesio pixka bat eta hola botatzen, da bakarrikan zerealak jaten ditugu, pixka bat garaikoak, gari beltza, arroza, eta mijoa, jandenik. Eta... Bakarrik, ez dituzuen hasten ez gero beste, barazki batzuk, baina barazki bakarrikan sustraiedunak. Dira, txiribia, azenaioa, bardana, baina nik hemen ez da aurkitu, nabok, nola izate, arbia. Eta beste bat aztutzen za, eta baina zerbait solido egin dezakezula, indarra, eta energia aldetikan, ez, ondo. Igual izaten da aspergarria. Igual, badakizulako zer daukezun. Hiru aukera eta hoi ukiko zula. Nik kasu horietan, estomagoa itxiten zait. Eta ondo eramaten dezu, lehenengo 3 egunak gogorrak. Oso gogorrak, zekan askotan jendeak ine bai itzaiten dezu, eta 10 egun bakarrik. 10 egun bakarrik, nik bai, hasi aurretik ikusten ditu, gaina trapa itziguen, zekan esan ziguten 7 egun, eta gero azkenen 10 egun izan zian.
Eta horrek ja bajoiakin hasi nintzen bai. ni. Eta, bueno, lehenengo 3 egunak oso gogorrak. Gorputza inarte. Bai, inarte, eta, bueno, igual pasatzen duzu pixka bat enbidia eta hola. Eta pentsatzen... Gozea ez. Ez. Hombre, azkenen egiten kantidadek duzu. eta hola, ez? Kantidaden egituzunak. Eta, bueno, die gauza batzuk konsistente dianak, bai, ezta? eta gozea, bai pasade gozea, baina goze bat eramangarria. Ez dakit nola esan. Ez dala ansiedadoi bilatzen, faiatu ingoet, ez. Izan da, como, goze bat konstientea, jakiten zer daukaten, eta, bueno, esaten, egun gutxigo, eta, bueno, 9. egunen gaude. Ah, bueno, indarrez ondo. Pintxatzen osteguneko gozari. Baina, bueno, ondo, jarrituko detanekin. Bai, eta iten egia, eta egia esan... Eta zen notatzu gero? Burua batutan fresko daukazula. Bai, itxena izan bitarten baita? Bai, batutan amorrazioak ateratzen dira gauzak. Ateratzen dira barren dauzkazun gauza batzuk, eta, bueno, horiek landin behar diare, bai? Eta gero, gertatzen zaiguna guri, denan zaudela, eta gero jendea ulertzeko zenbait arazun aurren ondo etorren zaizu. Ezkan oso horreza da esatea. Jan hau edo aste bete honekin, besteakin. Baina hori probatu behar da. Hoi probatu behar da. Eta gero, zure buru jasaten dezunen, kontuatzen duzea gauza jendeai beste sensibilidade batekin itzin behar diozula gauza komentatzeko garaien. Bai? Zergan zure aldetikan asko jarri behar dezu. Baina beti ere gidatua, ez, Miriam? Bai, ni gidatu egingo nuke. Eta jakite, kontuatzen, auta opasitzai, normala da, edo ez da normala, zen ustea. A ber, jaki normalak dira, printzipio... Ja, baina sentitzen duzuna, agian zuk ondo eramaten duzu, nik ez, edo momentun arabera, edo ez. Oida. Beti ere norbait eukitzea ondon, esate izuna, bale, ondo aizea, edo ez bida, ez da zutako. Edo lagun batekin egitea, bai, pixka, joa bida, ez dakizea, eta berdina behar lortzen badu nik bai. Bai, horrekin, bai, oida, gero Beak ez balu xerra jan, nik ez da zejan. Oida, gimnasioa edo korrita joan behar dezunen, eta bi edo 3 lagunek ikuten bali mazea. Bai, errexeago matea. Ez de faiatuko, bestea faiatzen bali mazo, joa, baina ni behintzat hor, ez? Buru belarri. Bai. Baina bai, hola, bakoitza bai bere burua sensibilizatu iten du, eta nik uste dut hori garrantzitsua dela. Gero jende aurren egoteko eta gomendioak emateko garaian. Baina ez diala barabaldik flakatzeko, eta garbitzeko eta gorputza eta burua antzako balio dute. Hoi da, zegan gure kasu, badago jende bat bai argaldu duna, eta beste batzuk ez dutenak argaldu. Amarrazioan Batzutan, behidatzea eta bai, esan ez etortako egin, baina ja, paso... Bueno, egia, Bai. Bueno, gero bestela ez bali madokozu erraiadorea, labanakin txiki-txiki. Bai, inleike berdintzaio. Bai. Nei hola gustatzen egitea, gehiago konpaktatzealako oloakin, eta masa gelitzen da, como masa homogeneo edo. Vale. Eta, bueno, eta honekin oso errexiten da. Errexiten da, baina, bai, mozten azkenen denbora gehiago pasatzen duzu. Eta unik ikusten dugu gaur egun olako bat etxen dena. Bai, eta ikusten duzu gutxi zikindu dugu. Bai, gaur batelanik ez digu eman. Pixka nazten goezkan, sagarrak, igual. Pixka eta hondik zian. Baina ikustea ja, zukua bai. Bai, edena ja hartuta dagoela. Hartuta dagoela, ja masa moduko bat sortu ala, guaine sagarran zukuarekin bai, ez? Ni pixka bat gehiago tako nioke. Bai, norbaitek nahi bali badu igual konsistentzi gehiago eukitzea eta mendiako edo kirola egiteko gehiago. Barrita egiteko, orduan sagar gutxigo. Bai, sagar gutxikokin eta oloak ebai indarra emango digu. Eta gaina oloa ebai da, guai neguko... Bai, horre bai garaiak aldauden, hoienekin da. Bai, zetikan, zereal bakoitzak ematen dizun aportazioa desberdina da garai desberdinen. Enbasatuta eta ikusten ditugu askotan, iruditzen zait hortan ez da hola... Ez, adibidez, orain garaia izan, arroza nahi urtero da, gertatzen dena, arroza daukagula borobila eta gero luze hori, jazmin edo ditzen zailua, baina luzea, hori gehiago udarako. Bai, ezkan bida borobilak, egiten dizuna da, como barneratu, eta horrek egiten duna da, zure gorputzan berotasun gehiago jaso, eta luzea dana, pixka bat iten dizu, zabaldu bezala, ez? Como que gorputza zabaldu zaizula, ezkan, ejemplo polit bat igual da zuoien zaudenen, ez, berotasuna pixka mantentzeko barroak asartzen zea, eta udara nola iten dugu denak espanzurratuta. Pixka bat, zerealetan, arrozatik hori gertatzen da. Oain adibidez, oloa ondo dator, arroza borobilare bai,
jongo ginak esartzen bai gari beltza negukoa gehiago dala, mijoare bai garaiuntakoa, edo mijoa bai batutan da entretemporadakoa bezala. Udaratika negua goazen transizio hortan, ez hotzetik epeltzen goaz hortan, eta hotzetik berriro epeldu behar gehala freskatzeko negun, ez entretemporada hortan ebai. Eta gero ebai, dependezeko opziok ematen dizkiozun gauzei, hortan ebai laguntzea daukazu, gehiago neguko aiteko edo gorputza freskatzeko. Oso, ondo. Bai? Ikusten hone inite jarraitu bat, edo gazapillo galtzizkio ban ikan ikasteko. Karo, ez jun. Bale, eta paixak eta botatzeko momentua baina izan zen? Bai, da bakarrikan nahastutzea, inkluso paxak eta orejoiak eta horrela bali madozkagu, nik igual utziko nuke bai pixka bat zukuakin. Orejoia izango zen txikitzea. Bai, pixka bat txikitu. Paxak ez, paxak bere hortan, ez? Bai. Eta nik utziko nuke hori bai remojon, horiek bai pixka bat hartzeko bai zapore edo gozotasun hori. Nik ustean dut honekin jazta, eta bai, laugarren hori sobratengo zaigu. Bueno, jango da maiketako bezala. Karo, bai ez. Zuek bai, ni momentu zaigu. Mirianek ezin du. Ostegunako ez izu gordeko, ze erreldingo zaigu. Tatitxo bat honena gorde mese. Etxatu zuzego saldu behar duzu, no? Bai. Baina, simplea dare, bai, ez pentsa dani, kafez nuba kroasan batekin, esadezu, oin zaintzen egon naizela, oain pixka bat, guazen bai, garbitasun hori mantentzea, ez da? Bi egunetan ez galduko. Nahi dut, arroz krema bat, ingoetela, eta krema de kakabete pila gustatzen zait. Botako da krema de kakabete pixka bat, eta mermelada edo konpota. Jazta. Hoi da. Ikusteko izango da arpegia prestatzen nahi danen. Aurreko baten batzen naiz, egin genula, nire semeak izan ziten, ama nahi ikusi zure aurpegia sartzen dezunen haua. Eske gaina, egon da gukin sukaldatzen, ez? Gorra izan behar da, ez? Batzutan bai. Zabela lau gauza jaten eta izea bestentzako brownie bat prestatzen, ez? Gogorra da, Edo garbantzu batzuk hemen. Bai, edozer gauza, bai. Ezin dezun edozer gauza. Hoi da. Naiz eta beste momentu baten agian ez dizuen bidik ematen, baina uste momentu hortan itea. Baina, bueno, kontzientzia duda zaudenen, niten dezu eta bestera batea zoaz. Bestera, zaiak izaten dira asteburuk. Asteburuk bai izaten dira zaiak. Zerikan hor gehiago, sozialkire bai gehiago moitze beha, eta gateratzen zea, baina, bueno, bida. Bueno, 10 honetan, bi ito bat zaizkizu bi asteburu, pero bat. Bakarra. Bai. Ez da, aurreko baten beste bara aldi bat genuen, da kasualidadez kursoa tokatu zitzaigun, eta, denei super ondo etorri zitzaigun. Eta oso ondo etorri zitzaigun da, egia esan, bai, estimatzen da. Bueno, gero ikusten badezu, batekin ateatzei jozula eta balio izula. Bai, karo baietz. Ikusten dezu, Bai, ze testurakin gelditu dan. Sagarra, oloakin. Bale, eta guain ja... Guain moldean sartuko dugu. Moldean, nire badezu, zuzenen botatzea daukazu, baina, bueno, nik ekarri dut labeko papera. Bale. Bai? Hola, gutxo gara bera. Horrekin gutxio garritu behar da gero baina, ez? Baita, Hoi da, batzutan gelditzen da, igual pixka bat, gozotasun hori hemen kraka bezala gelditzen dela. Bueno, gaina zuek ez gurinek eta ez zu erabiltzen ez pegatzeko. Bai, olio pixka bat, olio pixka bat bai erabiltzen dago. Bai da, ikusi nuen truko hau. Ikusteko. Eta horrela, errezago. Bida. Zakit nik ez dukan ikusita, eta aurreko baten ikusi nuen da zan ostra. Badia zerretxa. Bai, bezala gero... Zegan batzuan, bakarrik zaude, eta botatzeko tala, entre papera mutzen, eta labat eta beste. Zulentzegu, igatak. Hola. Bale, laguntzizut? Bai, botazazu. A ber, horrela juten ez edo... Gutxi gora bera, zentimetro bat ola grosore. Igual masa gehiagik atea zaigu moldeantako, baina, bueno. Eta bida, bali maukazue bai, platanok daudena pixka baia eginda eta ez dakizula etxen zen egin, botatzen bali maiuzue bai oso goxoa gelditzen da. Eta hori zen momentutan botatzen da? Orain edo nasketan. A ber, ondo egin naiz? Bai, ondo izan. Bueno, zure bai ikasiko zenun, ez? Denbora guztion. Bai, guain
Nire aitzaki da denboreik ez dauketela dena praktikatzeko. Baina bai. Hemen iten dezu... Bai, ez da? Bai, nik uste jazta. Hemen iten dezuen guztia, esatet, netxe ningoet. Ja, eta gertatzea. erdia bakarrik ez dut Bueno. Hola, nahiko, bai. Gehiago konpaktatu behar da, edo... Igual pixka bat ere zabalduko dugu, eskina honetan. Zabaldu edo gehiago jarri esan nahi Ez, hola. Vale. Ze honek geho ez du hartzen gorputzik, ez? Osa, ez da biltzen, ez da... Ez da altxatzen. Ondo, la... Eta bera, hau adibidez, zeliakontzat bai, baina oloa dagoela glutenik gabe, Posible da. Aukera ona da. Bai, ze aipatu dugu, azukreik ez daukela, baina bueno, beste arazo batzuk ere izaten die. Bai, zeka noi Ez dugu jarri martxan labea. Segi, glutenana komentatzen. Glutenak zakore bai, jendea da pixka bat, eta batzutan merkatura aurkitzen ditugu zenbait produktu, bale, igual glutena ez daukate, baina beste kimiko pila bat dauzkate, eta ongarrik eta ez dianak, alde batetik pixka bat soluzionatzen dizuna, beste aldetik eman iten dizu. Bai, gaur supermerkatutan, ez? Edozein txokolatezko krema eta ikusten zu glutenik gabe, baina zenbagaz gehiago dauzke. Horregatik aste zaira kurtzen da, baina... Igual gluten pixka hartzea bai izango da. Bai, egun ikusten duzu, hau sorresa da, mola malutakin daiteke, arroz malutakin bai, trigo sarrazenokin bai, testura esate izut ez da berdina. Bueno, beste aukera bada. Oso ondo. Bagarrua. 180. Azik. Azik. Katxiz laporra. Baina nahastuta komeni da, edo ez gainetik? Bai, baina nahastu bai, baina Nikola botatzen diot. Bakarrik bai oso goxoa gelditzen da, baina hola ematen dio kruntxi puntu bat. Bai. Azi hauek bai ensaladarako eta hola, ez? Ensaladarako, bai. Hauek adibidez etortzen dira tostatu gabe. Ensaladarako eta edo beratzen utzi, edo tostatu, bale? Izateko digerible. Bale. Ba, nik ez duen tostatzen. Amigo. Bai. Hombre, batzui ez dien minik egiten, baina sensibilidade pixka bali badokazu, eta gero batzutan momenturo edo garaiero kondizio berdinen ez zaude, eta batzutan mina egiten dizuna, hoi da, nintzen bezala, esatezu, atzo janun berdina, eta ez ziten kalteikin, eta gaur igual burun edo auskalo, nola gauden. Oso ondo ditzena. Ba, esan bezala, 180 gradu, ez da? Bai, 180 gradu, 20-30 minutu. Horraskoria gutxi gara bera, zentimetro bat. Gehiago jarriko bagenu, gero igual ez daun beste konpaktatuko. Baina nik usten dut zentimetro batek. Bale. Ba, listo, labean dugu eta seitun gatoz. Ba, listo, ordu erditxo bat eduki dugu gure pasteltxoa labean, eta dagoeneko prest, ezta? Bai, nik uste bai. Ikusiko dugu. Bai, perfecto. Zeitzure hartzea jozuan, Miriam? Bai, nik uste dut. Bai, ja inda dago. Inda dago. Ba, eta konpaktatuta, batzutan, sagar asko bota bali madigu, itxegin bertzaio pixka bat epeltzea, ondo mozteko, utziko genuke, eta atera. Bale? Oso ondo. Baina, hau... Bai, itxegin dugu pixkat? Ozten utziko dugu? Uzten dugu, moztutzeko eta ateratzen dugu presentazioa? Bale. Bale? Bantxe gatoz. Oztutzen utzi dugu, eta orain zatitxo bat, ez? Aurkeztuko da. Bai. Aber zemuz galitu zaigun. Barrukoa bai ikusteko nolakoa da. Ertzakenduko diogu pixka. Hori da. Politateatzeko. Ondo. Hola, esi zatitxo bat. Nik uste, razio polita dala. Bai. Asetze, baina ez du betetzen. Erreiz tragatzen da. Amaiketako bezala ondo. Oso ondo. Merindatako, gosaritako, edo zein momentutako nik usten dut. Ikusten duzu ez? Nola gelditzen da? Ez da gogorra gelditzen barritak bezala. Ez behitu. Testura hori nahi izan ezkero, orduan denbora gehiago edo utzi hola. Ez, nik uste dut horrela ondo, nahikoa dela. Zentimetro batekin, 30 minutu, eta testura hau gelditzeko. Gerratzen ez deula testura ikusiko, pixka bat epeldu arte. Baina,
oloa kantitatea ondo bali madauke, gutxi gora bera horrela gelituko zaigu. Sagarra gehiago bali madauke, igual pixka bat esegingo zaigu, baina oso goxoa egongo. Bentsa daukezu, Mirianek ekarretako postrearen aukera berezia, eta gonbidatzen dituztet egitea, probatzea etxen, eta ikusiko zuen nola gustuko dituzuen horrelako jakiak ere. Eskerrik asko, Miriam, berriz ere gurekin izateatik, beste baten izango gara baiet. Vale. Venga, eskerrik asko. Zuei Zuei ere, eskerrik asko hortxe izateatik, eta honei.